San Juanak atejoka ditugu eta Gernik Alumoko San Juan Ibarrako jaiak 2008i egitarau zabalarekin dator benetan. Ekainaren hogeta batean barikuan sortziretan txupinaso izango da, ostean babo royalen kalean zerkia barbakoa eta garagardo jaia ere ausoko tabernetan eta amarretan bederatzi rock and band, segundo hola eta musika eskolaren eskutik. Ekainaren hogeta bian zapatunetan San Juan Jaietako amabigarren paella txapelketa izango da. Ekainaren hogeia izango da apuntatzeko edo izena emateko azkeneguna omago oka plazakoa eta rugby tabernetan. Ordu biterdietan, paia txapelketako saribanak eta erraldoia izango da, eta jarraian, Baskari Herrikoia. Ja. Lehenengo saria, txapela, ardobotila eta taberneko paritutako errazioak, bi eta iru eta lausariak ardo botila eta tabernek oparitutako errazioak. Ez bakarrik hori, lauter ditatik zazpietara umentzako jolasak izango dira ure taldearen eskutik, sortziretan segundola eta musika eskolako konbo koruen kontzertua eta barbako eta garagardo jaia eta marretan segundola eta musika eskolako konboak eta some rockers taldea eta domekan ikainaren ongoeta iruan, ordu batetan, irugarren San Juan sokatira desafioa izango da, gernik arrupi taldea, murutako sokatira taldearen aurka. Bostetatik sortzietara, ure taldearen eskutik umentzat jolasak, ziretan, xaibor haundiaren disko festa, eta sortziretan, euskal dantzak elai-alai taldearen eskutik. Ostean, jaiei, amaiera emateko txupina, eta txokolata da omago txikiren aurrean.